Ondo! Beste sail bat inauguratu behar dugu jarraian, lagunok. Bai, hoixe, kontrako estarriak lehiaketa bat behar zuela ikusi genuen, eta hementxe dakau, zuentzat. Baina, lasai ez preokupatu, Ez gea gu izango tarte hoi aurkeztuko deunak. Ez hoixe, plazerra da guretzat, tarte hau eramango duen pertsona, zuei aurkeztea, Saioa Lopez! Aba, Saio! Aba, bitxu! Gabon! Gabon. Kia, Saio? Ronda. Gabon. Saioa Lopez, Bizkaitarra da, berriatuarra eta Gazteako Dida saioko kolaboratzailea. Ongi, etorri kontrako estarrira saioa. Eskerrik asko. Ondo? Bai. Erartotxo. Baenun premia pixka, baenun premia. Bai, ez da, premi pixka bagen. Bueno, saioa, gure ikuslei lehiaketa bat proposatza etorri zea, ezta? Bai, hori da. Bueno, eta agian gure artean fundamentu pixka bat jartzeko, hori ere esan duzu. Bai, bueno, esan dako, bixe gehitzeko asmo dauket. Baina horrena lehiaketa fundamentua jartzea. Ez zait, bixe batera, hori da, asmo bixe da. Lehenengo azalduko zuetena da, lehiaketie gero esango zuen zelan zertan oin hartzen den hori da noi. Eta fundamentoi begire esan, hainbeste gizonezko nartin, nipentzu delako emakumezko baten hau falta da, lapurtxu bat hemen, egurre. Bueno, eta lehiaketa? Lehiaketa nola bataiatu berde? Zaudagi gora indi. Ez ba. Gure Bideokipla! Bueno, pentsaugu WhatsAppa bisaltzen dozuen danon artien, bai? Makinatxua zariela eta kontu nartute, eta ikusle eta entzule danon artien lehiaketatxu bat eitxien. Gentiai eskatu nahi dotzegu, bideoklipek eitxi, zeuk eitxi zu izan modun oin arte. Bai, kantu bat olan preparau, te kamariaz grabau, eta gero WhatsAppera bisaldu geuri, eta listo, erreza. A ber, jendia, guk eindako bideokliplak eta ikusi juzu, baina arte ez da. Blurred Lines ingen lehenengo, AC/DC gero, Johanna Gimme Hope bai. Antzeko zerbait inberdezu ezuek, guk indako bat imitatu nahi ezuela? Earki, berri bat asmatu nahi ezuela? Bejonde izuela? Bueno, eta gu baino geixore igual, mutuko txuk, Gu, normal, oso geldi, gote gatxuk, eta Ez gai asko moitzen, baina... Libre, Habilidadea libre. Norbei, okurtzeiona. Letra polit bat asmatu, musika jarri, nahi duzuen beste mugitu, grabatu eta bidali guri 605 777 Bueno, eta adibide bat eakutsiko izu, inspiratzeko. Kontrako estarriko launak mariachi jantzigea oainguan. Eta emaitza, hause, beharrazkoa. Ja. Munduratuta segidan, emagineak esan zidan, bitxo gogorra izi. Gogorra izi! Begiona duk ageri, baina ez adila neri, adarra jotzen hasi. Diruarekin zein gabe, errege guztiak daude, kinka larria. Doazela pikutara, nagusiak ubaikara, kontrako estarria. Niltzen aizen gaue, ezkila entzuten denean, ez gero negarregi. Ez negarregi! Burutu dudan guztia, ongia eta gaizkia, baitara mat neurekin. Diruarekin zein gabe, errege guztiak daude, kinka larrian. Doazela pikutara, nagusiak ubaikara, kontrako estarrian. Oso
Bukaerako komentario horiek ere grabatu, Hola hori, erra bideoa. Putre batek eman dio hasiera bideoari eta putre askok bukaera. Bukaera, hori da. Horako zerbait, inbarrez zuek, oso erreza, taldea osatu, playbackain, mugikorrakin nahi dezuenakin grabatu, eta WhatsApp bidez, biali. Bueno, sariak ez ditugu hendik aipatu. Zoz izango, Ikaz bidairako diru pixka behar dezuela. Ozulon bat apatu nahi zuela. Kontrako estarriak horretan launduko izue. Hori da, bi sari eukiko guz, bai? Bata izango litzateke publikoana, 1.000 euroko, Sari nagusia. Erra, 1.000 euroko, gaur egun ez da bere ala hori diru dire bazten, gauzan egoeran gainak itxia. 1.000 euro. Eta besti, bai, juro gana, epaime isana 500 eurokoe. 1.000 dauenako pentsana, mobi hartu eta sosetan hastie. Merezi dauta, ia. Hombre, ondo paseo gainera. Zuek bidalitako bideoen artean lau hautatu eta apirileko finalean jarriko ditugu. eitb.comen botoak eman ahal izango dituzue eta botorik gehien biltzen duen bideoak jasoko du sari nagusia, 1.000 euroko saria. 1.000 euro! Hori da, eta jasotako bidixo danen artien, kuriosuena edo lan xelebriena edo zeolako pegoten dit arti makinatxu bat. Gu bezala. Edo originalena. Hori da, bai, pixka punto berezixe daukenak, eukiko deu 500 euroko sarixe. Zeren zain, zeu ez? Euskal Herriko esan gazte, heldu, ume, venga, familixak astindu, haitxitxea mumat danak hainkaz gora. Da Hasi gauzatxo bat, martxan, gauzatxo bat, hori da, saioak esaten zuena, hasi bialtzen, izane, urtarrilen eta otsailen jasotakon arten, bi aukeratu, bi honenak aukeratu, eta finalea pasako dia, apirileko finalea zuzenen, eta martxon bidalitakon artene beste hainbeste, bi aukeratu, eta apirileko finalea. Beraz, ez du balio, bukaera arte etxointa, aberra zeitzen duen eta beste zeitzen. Hasi pentsatzen da grabatzen, jokun, sari poli asko dareta. Eta hemendik aurrera be, bai, bideo geixau eta abar erakutziko dutzu da. Saiatuko naz, sarin dauzan bideo lan pixka ridikuluk edo kuriosuk, holan berezxe dizenak erakusten zeuei, apurtxu bat, inspirazioi jodeitzuen. Alan da beni pentsu dut Euskaldunek ez daukela horren faltaik, da preminaik, da jotetzuela berez naiku edo jote eskule naiku, hemen da bestik behitxu baino ez da eskerreskume, eta esan daku 1.000 euro eta 500 euroko sari zidaz jokun, hasi que anima usaitxiz. Bueno, eta alare guk eseiko dugu, ez? Gure gustatzen zegot. Atzarren aztean besten bat. Grabaztu eta gehiago eskainiko izkizuegu. Bideo kipla lehiak eta kontrako estarrian parte hartu merezi du eta saioa, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei ederrok. Eskerrik asko ekarri diguzun freskotasun hori. Eta laster izango dugu zuen berri.